Itxaropena tablero bat da. Amesen, xake partida. Espasmo baten esperoa da. Espainen, expectativa. Telefonoak bestalde, norbe. Tunel kanpoko distira. Itxaropena, handina jada. Destina baten, desira. Egi ustelen ondoko astelen baten asperen, hori da. Gure barruan, gordenik dago. Baina kanpora dira. Esperantza da, dena galtzean, geratzen zaigun bakarra. Izan daiteke, aste ardaon iraultza baten giarra. Oroitzapenez, eta ametxez, eraikitako giarra. Aitortzen zaio, eraldatzeko, eta iraultzeko indarra. Nola, jugia, egego nahita, bihurtzen den, gazkabarra. Gozari hona da esperantza, baina afarik eskerra. Herriei, sarri, gertatu zaie, gut zaharrez, proitzea. Tau hartzerako itxaropen azumeten, oro, garaipen txiki baten ostean, etu bada, iboitzea, organismoan eragiten du pixkanako. Gertalinek ezain egotean, esperantzara, boitzea, eta azkenean gure amesa, almenetan doitzea. Lorian, loriak udan intza bezala, maite dute, zenbait, errik. Zaldu ezkero zorbait ezake, erresistentzi, darrik. Aldaketara deitu agatik, gor dirau, zenbait, darrik. Ustez, ametsak betetzeko ez baita, esnatu darrik. Batzuek alper jokatu dute, eta besteek alperrik. Itxaropenak ez ditu izan, itxaropena bakarrik. Erlijioak erabili du. Arma bat da zer datorke. Gure oraingo sufrimendua omen da biharko lorpe. Ler bazen eza, lur bazenio, lor bazeni ez baino gen. Sarri, egiten baino gehiago, erakutsi du egoten. Gainaldiko sufrimendua gerorako itxaropen zenbatikoan zaion bizitza neari itxaropen edeak asko isilixi tan orden horren onuraduna geratzen da agerian. Naiz ez sinetsi iruki baten barruan dagon begian. Gezkon guztietan dago egibat eta gezur bat egian. Naufragatuta baldin bat zaude itxasoaren erdian. Errezazazu tarteka baina segizazu igerian. Errezazazu tarteka baina segitzazu